Egun hauetan lehenengo fase honen bukaeran hasieran gaude. Eta izan ere da, Gudarien kaleko zubi hau ordezkatu, zaharra bota eta beste berri batera iki, eta honekin eta beste lanekin batera lan hau bukatutzak emango dugu. Beste lanak ere oso aurreratuta daude, izan ere hor ibaia sakondu eta presa txiki bat bota dugu, hori dana oso aurreratuta dago esan bezala, eta espero dugu hurrengo hilabetetan hori bukatzea eta gutxi gora bera aurtengo udazkenean hori dana bukatuta egotea. Jarraian, Ibai Zabalen bigarren faseko lanak hasiko gera, hori espero dugu izango dela 2013ko lehenengo hilabetetan gutxi gora bera, eta guzti honekin segurtasun askoz ere handiagoa izango da, eta uholde arriskua murriztuko dugu ikaragarri, bai Basaurin da bai Galdakaon ere. Bideratze lan hauekin batera ere, saneamendu lan handia egin dugu baita ere hemen, eta Basauriko ezkerralde hontan ere saneamendu lanak bukatuko ditugu beste lanekin batera ere.